Kaixo lagunak, gaur eskratzen sartu ondoren, sortu atalean agertzen zaizkigun aukerak ikertuko ditugu. Hortarako egizue klik krear edo sortu atalean. Hau izango da gure pantaila orokorra. Egingo duzuen lehenengo gauza, hizkuntza aldatzea da. Hortarako hemen ikusten duzuen munduko bolan klik egin eta seguraski gazteleraz edo ingelesez izango duzuenez, bazuek euskara aukeratu behar duzu. Hor klik egin eta horrela dena euskaraz agertuko zaizue. Orain ikasiko dugu ze atal dituen Scratchik. Lehendabiziko atala kodea da. Kodea zer da? Guk gure jolasari edo sortzen dugun programazio honi emango dizkiogun aginduak. Agindu horiek norbeteko ditu? Pertsonai desberdinek. Hemen ikusten duzuen bezala, lehenengo pertsonaia dugu, katu bat dena. Tankerak izango ziren pertsonai honek dituen itxura desberdinak. Hemen dugu lehenengoa eta hemen bigarrena. Ikusten duzuen bezala, azkar mugitzen badugu, katuak ibiltzen duela ematen du. Nik hemen aldaketak egin ditzaket, adibidez, honekin marraztuz, jartzen aldiot adibidez buruan horrelako gauza bat, ezabatu dezaket, gero ez badut gustoko, edo klik egin dezaket, eta hemen adibidez ezabatu. Kolorea aldatu diezaioket, esate baterako nahiago dut gorria edo, kolorea arroxa hau izatea. Orduan kolore hori hartu eta begira. Kolorea aldatu diezaioket nire katuari. Eta okertzen manaiz, ez zait gustatzen. Atzera egin dezaket ere. Ikusten duzuen bezala, atzera eta aurrerako geziak ditugu. Orduan hemen izango gintuzke gure tankerak. Eta hemen soinuak. Kasu honetan, pertsonaia honek berez duen soinua hau da. Miau egiten du katu bat delako. Baina beste soinu batzuk gehitu ditzakegu, grabatuz, edo adibidez gure ordenagailutik igoz, edo hemen dauden beste batzuk aukeratuz, esate baterako hau. Ikusten dugu bezala, hau pixka distorsionatuta dago. Orain kodera itzulez, esan dugun bezala, hauek dira gure pertsonaiak dituen, idatziko dizkigu hemen kodeak. Baina nik gehitu ditzaket adibidez pertsonaia gehiago. Ikusten duzuen bezala, hemen pertsonaiak gehitzeko aukera dugu. Eta baditugu, ikusten duzuen bezala pertsonaia pila bat. Gustokoen duzuena har dezakezue. Esate baterako, txakurra. Eta orain, katua eta txakurra izango genituzke. Bestalde, falta zaigun azkeneko atala izango litzateke hau. Eszena. Eszena izango zen atzeko aldea. Orduan ikusten duzuen bezala hemendik aukeratu ditzaket atzeko alde desberdinak. Adibidez hau. Eta hau. Gustoko duzuena. Gainera, eszena desberdinak sor daitezke. Atzeko oialean klik eginez, ikusten duzuen bezala, oial desberdinak ditut. Hau txik dagoenez kenduko dut, eta utziko ditut artikoa eta zelai berde hau. Itzuliko naiz kodera. Eta, orain gure bi pertsonaiak ikusiko dugu ze aukera ematen diguten. Alde batetik, ikusten duzuen bezala nik txakurra aukitzean, hau urdina jartzen da. Eta katua aukitzean, hau. Horrek esan nahi du, katua aukeratu dudala orain. Ikusten duzuen bezala, zenbaki hauek mugitzen dira etengabe. Zer esan nahi du? Hemen, imaginatu behar dugu, bi ardatz daudela. Eta ardatz horietan, ze posizio duen arabera katuak, puntu bat, hemen puntuazio bat eta bestea agertuko da. Isa, ikusten duzuen bezala, horizontala da, hau da. Zenbat eta ezkerrado eskuinerago mugitu, aldatuko da. Hemen -118 eta hemen adibidez, 208. Izango du, isa balioak, hau da, horizontaleko balioak. Gora eta bera berriz, izango litzateke i ardatza. Gora eta bera. Gainera, ezkutatu ere egin dezaket, katua. Edo erakutsi. Eta, tamaina aldatu. Esate baterako, katua oso handia baldin bada, txikiago egin dezaket orain 100 da, baina nik jarri dezaket, esate baterako 50. Eta horrela, txikiagoa izango da.
Bueno, ikusi ditugu atal nagusiak. Orain, ikusiko dugu, ze aukera ematen dizkigun hauetako bakoitzak. Gaurkoan, katuarekin hasiko gara. Txakurra behar ez dudanez, ezkutatuko dut. Orduan, katura itzuliz, pixka bat handiagoa egingo dugu ondo ikusteko. Eta erdian kokatuko dut. Bueno, ikusten duzu bezala, kodean ditugun atalak gai desberdinen inguruan antolatzen dira. Alde batetik mugimenduak, hau da, ze mugimendu egingo dituen gure katuak. Bestalde, gertaerak ere oso garrantzitsua da. Lehendabiziko gertaera izango da klik egitean, bandera berdean. Honek zer esan nahi du jolasa hasiko dela. Orduan, guk jolasa hastean zer nahi dugu gertatzea. Esate baterako jar dezakegu katua joan dadila orain dagoen puntura, bai? Hau da, bukatzen badugu partida hemen edo hemen beste dozein tokitan, klik egiterakoan erdira joango da katua. Eta gero, esaten aldiogu, adibidez, soinu bat egiteko. Miau jotzea. Eta itxura ere, adibidez, esan kaixo. Eta adibidez, urrengo tankera. Zer da urrengo tankera? Begira, horrela ematen du, oinez egiten duela. Baina noiz egingo du oinez? Kontrola jarriko dugu atxate baterako, gertaeretan, ze tekla sakatzean. Kasu honetan, eskuineko gezia sakatzean, urrengo tankera pasa eta 10 pausu mugitu. Probatuko dugu. Eta kaixo esaten digu, miau jo du, eta orain ezkerreko tekla sakatuko dut. Begira, ematen du, oinez dagoela. Baina kaixo gehiegi esaten du. Nire asmoa izango litzateke kaixo bakarrik segundu batzuetan zehar esatea. Orduan zer egingo dut? Kontrolera joan eta esate baterako hemen esan kaixo adibidez 2 segunduz bakarrik. Eta hau kenduko dugu. Orduan orain klik egiterakoan erdira doa, kaixo esaten digu 2 segunduz, eta orain mugitzen da. Ados, hau izango da, egingo dugun lehendabiziko sorkuntza. Saia zaitezte katua egiten eta pausu hauek jarraitzen katuaren mugimendua lortzeko. Animo eta hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar.